Nafarroak koronavirusaren 355 kasu positibo berri zenbatu ditu azken egunean. Ostegunen kasu gehienak Riba, Forada, Tuteran eta Burlatan atzeman dira. Osasun Publikoaren Institutuak pandemiari buruzko informazioa emango du astero oinarrizko osasun eremuetan, koronavirusaren aurkako erkidegoko ekintzak babesteko. Hezkuntzak hitzarmena sinatu du Nafarroko Antzerki Eskolarekin arte dramatikoaren inguruko formazio ekintzak garatzeko. Departamentuak 55.000 euro bideratuko ditu arte modalitate horren inguruko difusioa sustatzeko. Funtzeskoak Nafarroa koloretan markaren lehendabiziko sensibilizazio kanpaina protagonista guztiz errealekin ongailurik eta makillajerik gabe Nafarroko migratzaileen historia kontatzen du lehen personan. 37 ikastetxetako 74 gazte Iruñako udalaren berri emaile izanen dira koronavirusak baldintzatutako ikasturte honetan. Lab sindikatuak bere atxikimendua adierazi die ostalaritzaren langileen alde azaroaren 7an eginen diren mobilizazioei. Iruñako udalak heldu dio udazkeneko loreak eta erraboilak landatzeari parterre eta belardietan. 2020ko arte gaztearen topaketetan irabazle izan diren 8 proiektuak aukeratu dira proposamenen aurkezpena bikoiztu duen edizio batean. Hemengo antzerkia zikloaren barne Bilabesako istorioak Mendillorriko Zibiboxean larunbatean arratsaldeko 7:00. Aurrentzako eta familiantzako antzerki euskarazko emanaldia futbolariak eta printzesak Sandu Zelaieko Zibiboxan larunbatean arratsaldeko 6:00. Iruña berdea da, Ezkaba mendira ateraldia, hurbilaren balioa larunbatean goizeko 9:00. Ostegunean Nafarroan 4.482 PCR eta antigenoen testak egin ziren. Froga guzti hauen 7,7% positibo eman dute. Denetara 355 koronavirus kasu berri erregistratu dira Nafarroan azken orduetan. Riba, Foradan izan dira oraingo honetan positibo gehien 19 kasurekin jarraian Burlata, Tutera, Arrotxapea, Txantrea eta Donibane auzoak. Osasun departamentua Riba Foradako udalarekin elkarlanean eta bertako hainbat kolektiboren babes operatiborekin, hau da udalerriko gazte taldenarekin bereziki, koronavirusa antzemateko behaketa egiten hasiko dira. Herrian bizi diren 14 urtetik gorako 2.700 pertsona ingururi ostegun honetan. Aipatu ere haur eta lehen hezkuntzako 339 ikasle konfinamenduan sartu direla azken 24 orduotan Nafarroan. Hoiekin, egun 2.363 ikasle dira beraien etxetan daudenak. Taldeka 79 ikastetxetako 124 gela daude konfinamenduan. Haur eta lehen hezkuntzako bizikidetza talde egonkor guztien artean 103,55. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuak Nafarroko Osasun Komunitarioaren behatokiaren webgunearen bidez oinarrizko osasun eremuen profil batzuk emango ditu. Astero pandemiak eremu bakoitzean izan duen bilakaeraren datu epidemiologiko eguneratuekin eta beste datu soziodemografiko batzukin. Toki erakunden eta gizarte eragileen arteko lankidetza, elkarri laguntzea eta nork bere burua zaintzea birusaren transmisioa geldierazteko oinarrizkoak dira. Gil Sevillano González hezkuntzako zuzendari nagusiak Fuensanta Honrubia, Nafarroko Antzerki Eskolako ordezkariarekin elkarlanerako hitzarmena sinatu du. Horren bidez, hezkuntzako departamentuak 55.000 eurorekin diruz lagunduko du Nafarroko Antzerki Eskola arte dramatikoaren arloan hezkuntza ekintza garatzeko. Zinpetutako hitzarmenaren helburua difusioa, ezagutza eta arte dramatikoaren ezagutza foru komunitateko hainbat sektoretan zabaltzea da, eta arlo horretako hezkuntza ekimenak laguntzea. Akordioaren bidez, bi instituzioi aleginak batu nahi dituzte interesa duten herritar guztiei antzerki arloko kalitatezko formazio artistikoa eskaintzeko. Nafarroko Antzerki Eskola Bianako Printzia instituzioak 1985an sortua irabazi asmorik gabeko kultur elkartea da. Foru komunitatean bakarra den zentro horretan arte dramatikoarekin lotutako ekintza anitzak eskaintzen dira. Hoien artean, aipagarria dira artearen eta kulturaren difusioarekin lotutako ekimenak, zein formazioarekin eta hezkuntzarekin lotutakoak.
Beste herrialde batzutan jaiotako nafarrek koronavirus pandemian izandako papera erakusten duen kanpaina da funtseskoak. Foru gobernuak Nafarroa koloretan markarekin egiten duen sensibilizaziorako lehen publizitate kanpaina. Ostegun honetan aurkeztu da ekimena prentsaurrekoan, datorren astelehenetik eta abenduaren hasiera arte ikusteko aukera izanen da. Funtseskoak 8 protagonista guztiz errealekin egindako kanpaina da, apaingarririk eta makillejari gabe eta haien lantokietan egin zaie erretratua. 8 pertsona migratzaileek beste herrialde batzutan jaiotako nafarrek beren historia lehen pertsonan kontatuko dute. Komunitateari egoera honetan baikortasuneko eta konfiantzako mezua bidaltzearekin batera. Nafarroa gara eta hemendik irtengo gara. Funtseskoak pertsonei ahotsa eta aurpegia jartzen dizkieten pertsonak atzerrian jaio eta Nafarroan bizi diren 106.000 pertsona baino gehiagoren ikur txiki bat dira. Baita haien seme-alabena ere, bigarren belaunaldi bezala ezagutzen denarena. Jaiotzez nafarrak diren arren, asko kanpokoa bezala ikusten saiatzen dira. Migratzaileak funtsesko jarduera deiturikoen aurrean egon dira eta daude, osasun arlotik eta arlo soziosanitariotik hasi eta lehen sektorera merkataritza bitarte. Baina funtseskoa dira oro har, Nafarroan komunitateari egiten dioten ekarpenarengatik. Funtseskoak kanpainaren bitartez ikur bilakatu diren 8 pertsonak hauek dira: Adil, Ermelinda, Lordan, Jax, Maria Ester, Paola eta Zikon. Medikuntzan, adinekoen egoitzetan, ile-apaindegietan, landan, supermerkatuetan, okindegietan edo garbiketa zerbitzuetan lan egiten dute, denak nafarrak dira. Naiz eta bakoitza leku batean bizi eta Marokon, Saharan, Guatemalan, Bulgarian, Bolivian, Ekuadorren edo Txinan jaio. Kanpainaren edukiak kazetaritzako lan batean oinarritzen dira, argazki eta bideo eta guzti, eta protagonisten eguneroko bizimodu erreala islatzen du. Halaber, elkarrizketa bat egingo zaie haien lantokian, lasaiagoa eta bertan haien jatorriak, kezkak eta ametsak ezagutu ahal izango ditugu. Martxo eta ekaina artean alarma egoerako hilabeteak nola bizi izan zituzten azalduko digute eta oraina eta etorkizuna nola ikusten duten. Material horietatik ondoren euskarri ezberdinetan jasoko diren lekukotzat aterako ditugu. Funtseskoak kanpainan presente egongo da inprimatutako eta ikusentzunezko hedabideetan, kanpoko espazioetan eta sare sozialetan azaroan zehar eta abenduaren hasieran. Kanpaina prentsan estrenatuko da larunbatean, banatuko den 24 orrialdeko gehigarri bereziarekin. Gehigarrian Nafarroara iristen den migrazioarekin loturiko alderdi ezberdinak zehaztuko dira, baina baita Nafarrotik beste herrialdetara egiten denarekin loturikoak ere, besteak beste, Cesar Oroz, Jorge Nagore edo Joseba Beramendi Exprairen sinadurak ditu. Urtero bezala, Gaztediaren etxea korresponsal berri emaileen programa abiatu du. Ikastetxetan beka, laguntza, bidaia, truke eta barrei buruzko informazio edatzeko puntu bat da. Iruñako udala eta beste instituzio batzuk ikaslekin lotzeko balio duena. Ikasle horiek ikastetxe publiko zein itunduetakoak izan, ikastetxe nagusitakoak zein ikasle egoitzetakoak, baita gazte aisialdiko lokaletan parte hartzen dutenekin ere. Duela 22 urte ikastetxek eurek aukeratutako gazte bikote bat informaziori bere gisakoen artean edatzeaz arduratzen da, preskriptore gisa jardunez. Horrez gain, gazteenen zaletasunak instituzioari helarazteko bidea ere badira, ikasturte amaieran, ezarritako gutxieneko betekizunak betetzen dituzten bikotek beka bat jasoi dute dirutan, eta haien jardun honagatik nabarmendu direnei aparteko sari bat ematen zaie. Berri emailei gehien laguntzen dieten ikastetxei ere sari bat eman ohi zaie. Aurreko urteetako emaitza positiboek parte hartzen duten ikasle eta ikastetxen artean duen harrera onak eta partaidetza urtez urte mantendu izanak lortu dute programa hau oinarrizko jarduera bat izatea Gaztediaren etxearen barruan. Ostalaritzako langileak babesteko neurriak eskatzen ditu LAB sindikatuak Hego Euskal Herriko ostalaritzan ezarri diren murrizketak direla eta.
Nafarroan erabateko itxiera izan da. Lab sindikatuak sektoreko langile guztiak babesteko neurriak eskatzen ditu. Besteak beste, ostalaritzaren inguruko jarduera oro pandemiak bereziki eragindako aktibitate gisa deklaratzea eskatzen du. Ondorioz, sektorea babesteko neurri ezoikoak ahalbideratzea. Lab sindikatuak gogor salatu nahi du ostalaritza sektorea bizitzen ari den kriminalizazioa krisi egoera honetan, ostalaritza behin eta berriz izaten ari da kolpatua, behin eta berriz lege mugapenak aplikatuz edo kutsatzen erantzule eginez. Sindikatuaren iritziz honen atzean gobernuen kudeaketa eza ezkutatzeko asmoa dago. Kate luzea dago taberna bikoitzaren atzean ala nola ekoizle zein banatzaileak, garbitzaile edo aholkularitzak, eta ondorio latzak eragiten ari dira murrizketok langile askorengan, baina erabaki politikoak debeku eta isunak arautzera mugatzen ari dira soilik, inolaz ere ez sektorea babesteko neurrietara. Aldi berean ezinbestekoa iruditzen zaio laberi kontratupeko langile ororentzako neurri bereziak hartzea, izan behin betikoak, behinekoak edota kontratu ezarengatik babes juridiko gabe dauden milaka langilek. Bada garaia, sektorean ematen diren gehiegikeriak behar bezala ikuskatzekoa jardunaldiak erregularizatzea eta gutxieneko jardun eta soldatak arautzea. Une honetan lehentasunezkoak dira ostalaria babesteko neurriak, lokalen alokairuen gainekoak edota autonomo zergari dagozkionak, baina laguntza oro enplegua bermatzeari baldintzatuak egon behar dira, kaleratzeak debekatuz eta langileen langabeziak osagarriz, dio lab sindikatuak. Azaroaren 7 Hego Euskal Herriko hiriburuetan deitu diren protestetarako atxikimendu publikoa adierazi dute. Ostalaritza kriminalizatzearen aurka aterako dira, bai eta ostalaritzako langilea babesteko neurriak eskatzera ere. Iruñako udalak dagoeneko landatzen hasi da udazkenerako beharrezkoak izaki loretan dauden 58.000 landare inguru hiriko parterre, belardi eta ezpondetan. Hilabete bukaeran 58.000 erraboil gehiago jarriko dira. Aurreko denboraldian gertatu zen moduan osasun segurtasuneko neurria direla eta garai honetan lorategitako zerbitzuak parterre bakoitzean konposizio erraxagoen eta baritate gutxiagoren alde egin du. Landaketa eginen duten arduradunen arteko espazioa urruntzeko, gainera uraren erabilera ahalik eta gehien gutxitzea da asmoa. Jasangarritasuna sustatzeko eta mantentzen lanen beharra txikiagoa izan dadin. Bestalde, biodibertsitatea babesteko lore konposizioetan geroz eta landare bizikor gehiago erabiltzeko ildotik lanean jarraituko da. Irizpide horiekin emaitza berritzailea lortu nahi da, foku, puntu eta testura desberdinetako egiturak bilatuz eta koloretako aniztasuna erabiliz parterrea ikusten duenari urrundu edo gerturatzeko. Kontuan hartzen da baitere parterre oinezkoen gozamenerako den edo ibilgailuendeko eremuan dagoen, serie laburrak edo luzeak aukeratzeko orduan, oinezkoengandik gertu dauden gunetan landare usaintsua jarriz. Takonera eta Media Luna bezalako parke historikoetan, diseinuak lerro zorrotzagoetan eta ertz oso zehatzetan soiltzen dira. Lore sailen egitura zurruna dela eta. Maiztasunagatik loretan dauden landaren artean bitxi kolorez eta esku lorez edo erizimunez gain. Dragoi muturrak nabarmenduko dira. Hoiekin batera egonen dira aleliak, oroi loreak, pensamenduak eta biolak, mitxoletak eta udaberri loreak. Erraibolen artean hiriak honako aleak izanen ditu koroa imperiala, damataula, kalak, Sicilia Siberika eta Ipesantrum Exotic Star, Amaiinarreba eta erraina gisa ezagunak. Lorategien mantentze lanen enpresa esleipedunek aurreko denboraldiko landareak kendu, substratuaren kalitatea begiratu eta lurra berriz jartzen dute. Denboraldi hontako, parterretako, erraboiletako batzuk datorren udazkenerako edo belarriak naturalizatzeko birziklatuko dira. 2020ko arte gaztea topaketetan irabazle suertatu diren 8 proiektuak hauek izan dira. Diego Blancoren Box of Feelings eta Noemi Alloreneko Laura Txibiteren Regreso a lo analógico, literatura modalitatean, eta Peio Lekunberriren Este coche es un agujero, musika eta arte eszenikoetan. Arte plastikoetan eta ikusentzunezkoetan Katixa Goldarazaren Llora, no llores, llora, Nerea Lakuntzaren Respira eta Patxi Burilloren Argileak saritu dituzte.
Edizio honetan 31 proiektu aukeratu ziren, 91 aurkeztu ziren guztira iazko proposamen kopurua halako bi. Proiektu irabazle bakoitzak 1.000 euroko saria jasoko du eta Nafarroko Gazteriaren Institutuak hoiek 2021ean zehar foru komunitateko jaialdi eta ekitaldien artean sartzeko kudeaketa lanak egingo ditu, obra artistikoak erakutsi eta ekoiztu ahal izateko. Nafarroko Gazte Institutuak programa honen bultzatzaile eta antolatzaile gisa topaketen formatua osasun arloko araudira egokitu zuen emanaldi finalistak streaming bidez jarraitu ahal izateko moduan. Eta edukierari dagokionean ere, soilik artistek, epaimahaiak eta talde teknikoak egon ahal izan zuten. Era horretan, laburpen bideo bat egin du orain. Emanaldi horiek urriaren erdialdera egin ziren Uharteko Arte Garaikideko Zentroan lehen aldiz disiplina, tailer emanaldi eta erakusketa guztiak espazio berean bateratu ziren. Nafarroko Gazte Institutuak programa finantzatu du 93.480 euroko zuzkidura ekonomikoarekin. Zuzendari kudeatzailea den Carlos Amatrainek arte gaztearen topaketa hauei dagokionean aurkeztutako proiektuen kalitatea, berrikuntza eta sormena baloratu ditu. Gure komunitateko gazteek programako disiplina ezberdinetan duten talentua agerian uzten baitute. Era berean nabarmendu du topaketa hauek koronabirusa dela eta bizitugun aparteko egoerak markatu dituela eta egoera konplexua eta zaila izan arren gazteek herritarrei proposamen artistikoa, ideiak eta mezuak helarazteko duten gaitasuna, sormen ahalegina eta grina ez ezik programarekiko duten konpromiso ere erakutsi dutela. Aurkeztutako proposamenak bikoiztu egin baitira. Ildo horretan eskerrak eman ditu eta berariaz onartu du gazten parte hartze handia eta duten inplikazioa. Hemengo antzerki zikloaren barne, larunbatean arratsaldeko 7:00 Mendillorriko Zibiboxean Bilabesako istorioak antzerkian. Ikuskizun honetan, gure hiriko autobus urbanoak hartzen dute protagonismoa. La Bilabesa, jendeari dena gertatzen zaion garraioa. Bidaiari guztiak ezagutzen dituen andere tipikoa, gidari lehorra, gidari oso atsegina, gauez bidaiatzen dutenak, dena galdetzen duen atzerritarra, gogaitzen dutenak, gauzak uzten dituztenak, laburbilduz, aniztasuna handia gure lau aktorek biziaraziko duten personaien berri, modu umoretsuan ia guztiok noizbait bizi izan ditugun pasadizo batzuk kontatzeko. Entzako eta familientzako euskarazko antzerki emanaldien barne, futbolariak eta printzesak emanaldia larunbatean arratsaldeko 6:00 Sanduzelaieko Zibiboxan. Hodei eta lur dagokien klasetatik ihes egiten duten neska eta mutikoa badira. Gainerakoen desberdina sentitzen dira mutil eta neska izateagatik ezarritako arauak bete nahi ez dituztelako. Lurrek lur izan nahi du eta hodeiek hodei izan nahi du. Inork ez die esan nola jokatu, ez mutila delako futbolean jolastu behar badu edo neskatoa delako printzesa gustatu behar badizkio. 8 eta 13 urte bitarteko haur eta gaztei zuzendutako komedia da, gai sexistak apurtzea helburu duena. Iruña berdea da izenburupean Ezkaba mendira ateraldia hurbilaren balioa larunbatean goizeko 9:30. Ibilaldia Ezkabako mendiko baso eremuan zehar, basonen bizitza eta dinamika ezagutzeko baita bertan zaintzeko egindako zaharberritze eta mantentze lanak ezagutzeko. Ingurunera hurbiltzeko jarduera etxeko atean goza dezakegun naturaz jabetzeko aukera ematen du. Txangoarekin Oskar Txuender baso ingenieria dago 30 urte baino gehiagoko esperientzia basoen kudeaketan duena.